posibel duzue parte hartzea ekintza honetan orain hurbilduz kamionetik eta biztan dena laguntzaileen kontsinak entzunez. Zueri! Armagabetzea ez dugu egin bide erdi gelditzeko. Nous n'allons pas laisser le processus pourrir. Ez dugu bake prozesua usteltzera utziko. Eta gaur, denen artean, erogarrazi behar dugun pareta. Hor dugu, hor gure gibeleak. Kosta la kosta, egiren dugu. Arriskatuko gira, bake bideare, bake bidean, arriskatuko gira. Mil esker bero bat, denek lagundu duzutelakot, denek ekarri duzutelakot, eta hau, astapen bat baizik ez da. Gauko eguna importantea da, nahi baitugu alde batetik garen blokaze hori gainditu, hor gure prozesuak, abake prozesuak eginditu urras batzu, beren sobera demora geldirik dago, oztopoturik dago, eta nahi dugu hori gainditu, eta egun nahi dugu ere erakutsi biogune bat izango dela, bide berri bat hartuko dugula gure mobilizazioet buruz. Alde batetik gure mobilizazio motak fermuago egingo ditugu eta bestaldetik emeki mintzatuko gira podere politikoari buruz. Ikusten dugu bide juridikoak ez dutela urgun ematen eta bada hor fiskaltza bat gobernuaren izenean ordagona eta ostopatzen duena. Nahi dugu bide politikoratekari gure anistasun guziarekin eta geroa eta fermutasun gehiagorekin. Eta egungo eguna bere osaketan goizetik haste izan diren elgarretaratze guziek ilan eta egun arratsaldean dugun elgarretatzea hemen subprefetura da estadoaren ordezkari Euskal Herrian, iparraldean. Eta egun gure hitzek eta gure ekintzek erakutsiko dute bide berri bat irekiko dugula.